Eskerrik asko aurkezpen honetara etortziarren, Eibarko antzerki jardunaldien 58. edizioaren egitarauaren aurkezpenera. Eibarko antzerki jardunaldiak erreferentziazko jaialdia bihurtu dira Gipuzkoan eta Euskadin. Tokiko talentuaren aldeko apustua ere bai, programazioa eszenikoa gainditzen duena eta edizio honen kartel ederrean islatzen dena, Naiara Sarrasketaren egilea, nabarmentzen da. Euskararen eta emakume sortzaileen presentzia esanguratsua, gaurkotasuneko gaiak jorratzea, herritar garen aldetik ikutzen gaituztenak. Eusko Jaurlaritzatik balio hauek nabarmendu eta babestu nahi ditugu. Otsaila martxuan antzerkiaren hilabeteak izaten dira Eibarren eta inturatzen gara edo demostrauta geratzen da nolako indarra eta nolako balioa dakan kulturak udanok batzeko, gizarte bat batzeko. Zera, inbertsio handia suposatzen du, baina esan bezala inbertsio handia da danon etorkizunean eta hemendik animatzia gazte jendia gehien bat hurbiltzera, eskolizioa edo unibertsitatera joaten eta danei bai eskerrak ematen. Jardunaldiak 1.275.375 aurrekontua dake eta horretan 170 konpainiei ordaintzeko erabiltzen da. 170 beste gastuenako. Antzerki konpainien jatorri desberdinekoa diaz, Madrildik datoz, Aragoitik, Extremaduratikan, Valentziatikan, Errioxatikan, Galiziatikan, Uruguaitikan eta euskal konpainiak noski bai etorriko diaz. Guztira 98 aktoresa eta aktore egungo dia soltza gainean. Eskerrak eman behar ditugu. Duela osta 50 urte hasi ziren antzerki jardunaldiekin. Izan zen proiektu bat, nun batez ere hezkuntzarekin lotuta, ekitaldi extraeskolarra, pizkanaka unibertsitate laboralak ireki zituen bere ateak, ireki zituen bere instalazioak, hori bihurtu zen kriston ekitaldian, kriston kultur ekitaldian, eta pausoz, azken momentuan, udalaren esku geratu da, baina beti ere Juan Ortegak, Txema Kornagok eta Narusko Zezen landatutako historiarekin.